Talde on dizuela pilota zaleok, zer modu zarete? Gasteizen gara, hogeta pilota leku ederrean, eta gaur, arratsalde, oso tentagarria daukagu, aurretik begiratu eta bintzat, jaialdi ederra izan daitekeela ematen du. Lehendabiziko partidan, Larrazabal eta Uriondo izango ditugu alde batetik, Alberdi bigarrena, eta Salaberri bigarrena bestetik, eta ondoren berriz, aurtengo binakako txapelketa nagusiari dagokion playoffetako final laurdenetako kanporaketako bigarren partida izango dugu. Baikoko bi bikoteak bizirik geratzen diren biak nor baino nor gehiago batetik Laso eta Imaz. Bestetik Peña bigarrena eta Albitxu. Partida irekia ematen du eta lehengo ostiralean Donostian bezala gaur hemen tentsio ikaragarria izango dugu zalantzari gabe. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Izango da hemen, tentsioa eta lehendabiziko tantotik sumatuko den aparteko zerbait. Bai, alaxe da. Txapelketako, partiu guztietie berezik, txapelketakoak bereziagoa noski, eta txapelketan barrenen batzuk izaten die, beste partiu klase batzuk dienak, ez? Eta gaurkoa, alaxe izan da, ostiralen ikusi ginen, ze tentsiokin jokatu zuen bibikotek, ez? Eta gaur, olaxiko bat, espero du. Txapelketaren hasieran lehendabiziko ligaskaren lehendabiziko jardunaldian, bai puntu bat jokoan, beste edozeinak adina balio du, baina angalduta ere, beste amairu jardunaldi geratzen dira, ez dago hainbesteko estutasunik gaur ez dago alako konturik. Gaur, irabazi beharra dago, nahi eta nahi ez galtzen duena kalean geratuko da. Elena Azpeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Arratsaldeon, Abel. Eta arratsaldeon, pilota zaleot. Zer, atzoko betekadarik, atzo labriten bizi izandako betekadarik ez du batean, ez, Xavier, gaur hemen izango deneiko getan. Esan digute, sarrera gutxi xamar, zeudela salduta, eta ikusiko dugu, hau handia da, eta betetzen ere lanak izango dira. Baina, bueno, tira, ia itxuratzen den, eta giro politia bizitzen dugun, merezi du, eta gaur hemen izango den jaialdiak. Merezi du, inolako zalantzarik gabe, ea, giro pixka bat behintza sortzen den, gutxienik. Hauxe beraz gure gaurko eskaintza, lehenik, utxarte bat. Gasteiz, hogeta pilota lekua. Lehendabiziko partidan Larrazabalek eta Uriondok jokatuko dute Alberdi bigarrenaren eta Salaberri bigarrenaren kontra. Hemen laukote honetan hiru dira promozio txapelketan parte hartutakoak. Bakarrak segitzen du bizirik Uriondok eta heldu den asteburuan jokatuko du gainera final laurdenetako kanporaketa Alberdi lehenarekin batera. Eta beste biak berriz, tanto bakar batez geratu ziren kanpoan Larrazabal eta Salaberri bigarren. Bueno, txapa nora doa, atxeden gunera joan da. Ez duetzateko bat ere presarik, azkenean urdin. Argi asko ikusi duzu. Alberdi bigarrenaren zaldera. Sakea. Iaz, promozio mailako txapeldun izan ziren Alberdi eta Salaberri, baina Alberdi anaia zaharragoa. Bai, eta Alberdi ikusteko gogoakin debut izan duzen, estreineko partidu izan duzen telebista zemana, ordu ezkeroztik ez da, telebistatik emanaik izan du, ez, bera dio. Ikuste bakarra jokatu duela gainera geroztik, edo bi. Bilbon, bat badauko eburun, irabazintzuna, eta ez dakit gehiago jokatu duen. Berrie beti da polike ikustea eta aia gaur ze maila ematen duen. Bado Azpeitiarra, zazpitik abiadatxo hartu, lauterdian pumpa, sakea motzean gurutzatua, eraman Uriondo, kongi. Ies egindakoa. Dan
Josoa, Jaso. Eraman, Salaberri. Ez da iritsi. Ez da iritsi, ez. Bat eta utz urdin. Naita, luze joak beti edo hanketara joak beti. Jende jo mina aurrelari aurkariri, baino gehiago gaur bezalako frontoien, eh? Kontutan hartu behar da. Gero hori itzeingo da frontoiez, itzeingo du, baino hau frontoi gorra da jokatzeko. Hemen lurrean irristiken do, asko ibiltzen da, eta askotan, uartzerako pilota gainen daukezo. Uxi gertatu zaio Larrazabali. Hor dituzue. Gaurko lau pilotariak. Lehen laurak. Ondoren txapelketa nagusiko partida badakizue. Aikoko bibikoteak. Laso eta Imaz batetik, Peña eta Albitxu bestetik. Epa. Atzelariari lagundu nahi izan dio Salaberri. Ana. Dude, galditu zait, ez dakit hori ondo nahi taio duen Zabal aldera edo alain bado, pilotak adago nahi izan du da. Ez da errexan zematen hori ondo, bulta guzi ematen baito jo ondoren, eta ez dakit, nora jo nahi duen edo... Gorkotzari, gira oso ematen dio. Badira, pilotari batzuk horretarako joera izaten dutenak, handu eza seigarrena, duela gutxi zendu berria datorkit burura. Fernando Arretxek ere ez beti bino batzutan bazuen. Arkere batzutan bazuen, bai. Jauziola. Bi eta bat. Ez diote, hasiera ona eman partidari, denak ere galdutakoak izan dira orain arte. Larrazabal. Gantxoa. Oinetara mozitakoa. Eta hemen ere, ba, antzeko zerbait, Ibili egiten da pilota, atzeraka etorri behar izan du, beste zenbait leku tamaino zailagoak dira defentsako lanak, baina eramatekoa zen. Bai, horren beste ez dio, jan pilotak, horren bazun denboa eramateko gutxinez, guain eskuinekin oso bizi jodo hemen, Ez da, joan altxatzea do, denbora hartzea do, ez. Ongi iritsi da, ongi ikusi dio jokaldi eta baita eman ere hemen. Bai, oso bizi jodo, bai. Unairen sakea. Gaiztotu dintzeio, jaso alere, Salaberrik, atzera Larrazabale. Uriondo, ez du arrotu. Pilota gustatzen zait, Abel. Bai. Exigentea da, multzekota. Bai. Multzekota ez da erresa. Ez da erresa, ez. Baina naturala eta horsez eta ere gustatzen zait. Txokora! Erremate ederra, haze pilota jaso duen. Uriondo! Atzera, erki. Eutsi. Salaberri. Geitsi. Horain arteko tantorik pilopeatuena jokatzen ari dira. Ongi Alberdi. Txokora!
osongi utzia izan da, baina ez duen gainatu. Eta gero pilota zaila Salaberrirentzat. Larrazabalek ere ez dio ezer askorik egin eta lauan baitzen. Alberdi bigarrena aireko jokoan osongi moldatzen da eta Larrazabalek ez du askorik aprobetsatu aurreko pilotaka da. Baina urruti xamarretik sartutakoa izan baita. Ematera joan da eta hor nik uste pixkoat ikusi duen Alberdik izan du da, hor Larrazabalek toki egaldu da ez to gozatu, horrein ez nahiko ezker paret alden edo pixko bat, nahiko eta sorpresaz edo harrapatu nahi izan dudula ematen do. Inez ez, urruti zen eta ez to eskun ongi sartu. Ake gurutzatuari ongi erantzun dio Salaberrik. Uri ondok ez du gozatu, urruti zegoen Ruben, eta gero azpiazpiti zijoan pilota hori zaila zuen. Bi eta huts gorriak aurretik, ehun gorri kantatzen ari dira artekariak. Larrazabal. Eraman. Ez du arrotu horre euri ondok, Alberdi sartu da. Pasa Larrazabalek, ongi. Oso ongi ere, ezkerrea gaina. Eta tanto, bost eta bi aurretik dira gorriak, eta partida nagusiko lehen protagonista, Elenarekin. Jonander Peña, arratsaldeon. Ai, berdin. Bueno, atzo Labriteko festa handian izan zinen, bestelako tentsua izango da gaur hogetan. Ba, atzo, pa, bueno, disfrutatzeko giroa zeon Labriten, baina, bueno, gaur disfrutatu gutxi, bukautakon, irabazi ezkeo, eta hola xe, holako egunak gustatzen zaizkigu, tensioko egunak, eta seinale hona da, hemen otea. Zer modu zaude? Ondo, ondo, beste gabe. Bueno, hemen irabazita zaudete, aurtengo binakako txapelketan, hogetan bertan, Jakamari Izkurrenaren kontra, uste dut, izan zela gustoko frontoia eta oroitzapen onak. Bai, bueno, egia esan partiu hortan ba, behaiek etzian bere maila nahitu, eta partiu arraro xamarra izan zen, baina bai irabazi gendun, frontoia inungo aitzakik ez dauka, frontoia oso ona da, eta ber, ba, gaur partiu hon bat izan duen. Bueno, egindako txapelketarekin sekulako sari izango litzateke, ez? Hor final horreketan sartzea joan da. Bai, ala da, ez? Txapelketa hasieratik ala do jarrita, bigarren aukera bat dakau, eta aukera aprobetxatuzko semifinaletan sartuko geha, eta gutzako pari handia litzeke. Alamdiko bipilotari ez arete, beraz, pentsatzekoa, nondik nora joan goden partidua, zuen ikuspuntuti behintzat, ez? Bai, bueno, egia esan ba, gure jokua abiadura emate izangoa, laso gertutik ez da dila sartu eta imatzei atzen kargatzea, eta bueno, hortaz aparte beste gauza asko ondo inbarko ditugu, bai ataken, bai defentsan, eta denetik inbarko dugu ondo, pareja oso fuertea da, eta ez dute bat erregalatzen. Fuerte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eina bigarrena! Iaz. Zustean harrapatu gintuen Peña Albitsu bikoteak, Peñaren lehen urtea zen, eta batez ere erakutsi zuten sendotasunak harritu gintuen, eta horrek, toain nagusi horrek eraman zituen finala jokatzera, aurten horixe falta izan dut. Bai, horixe falta izan duzen ikuste bai jokun eta bai emaitzetan ere bai, ez? Hor, arratsa oso polit bat egu ituzuen, okerrezkan hau lau partida segidan edo irabazi zituztenak, horietako bat gainera oso garrantzitsue getarin jokatu zuena, urrutiko etxe eta Arangurenen aurka. Eta gero, txapelketa bukatu denean, ba, hemen zortzita hamar galtzen irabazin zuen, eta ia esan liteke klabea izan duzela, punture, eta esan bezala, bai jokun eta bai emaitzetan ere bai, nahiko irregular ibili die, lehen gurteko irregulartasuna ez du erakutsi, bino aldi beren, ikote oso arriskutsue da, ikusten da, arrisku handi dauken ikotea dela, abilezia baduelako eta gero abiadura ematen diotelako, dietelako.
pilotari eta horregatik beti bikote oso arriskutsua da Peña eta Albizu. Gertatzen da pixko bat Jaka eta Mareizkurren egin bezala, ez? Bueno, ez du beren txapelketain. Baina, partiu batera eta bere ematzen baldin badue oso oso bikote arriskutsua edata. Nik uste beste modu batera, baina Peña Albizukin hori gertatzen dela. Salaberri aurreko pilota eroritakoa izan du, txapaganean oraingoa berriz errebote ingurura. Eraman Uriondo, pote handia egin du pilotak. Ongi Larrazabal defentsan. Gehiegi arrotutakoa indarkantxean hor, Uriondo. Bai xamar gertatzen zaio gainera. Lau eta bost, tanto patera jarri direlarik. Hasi gara, egun urdin entzuten berriz ere. Bai, eta tanto hontan behartu do, Salaberrik Uriondo. Hemen atzen eukitu do, oso atzen ere bai momentu batzutan, eta azkenen bera galdu do, Uriondo bera galdu do. Errakin jokatzeare behartu do, behin edo beste. Alberdi bigarrena. Ezkerrez Uriondo, ongi. Ruben Salaberri, seiter ditik. Erra. Oso ederra. Pilotaka dau. Eta berriz ere aurretik dira. Bueno, berriz ere aurretik segitzen dute gorriek. Ander rimatzen ganagoaz. Imaz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Somatzela tentsioa? Bueno, azkenian garbi dona da hilo biziko partioa dela, eta hemen irabaztunak asko izango lehira bazia, eta galtzen noetxea dikula. Bueno, zuentzat ez dakit, saria berdina da, final aurrekoa jokatzea, baina egin duzuen txapelketa egin eta gero ematen du pixka behartuta zaudetela, ez laugarren toki hori eskuratzera, edo? Ez dut ustala denik, azkenian txapelketa zirean ikuste behaiek gomina desen de favorito goziela, azkenian lehen urteko txapelun hori daila, eta bai, igual txapelketa huesi hain dugula guk, baina garri duena hemen bibikotea zerotik hasiko gala, eta, bueno, hemen azkenian pistona arriskoa da kanbikote bada, nik uste play-offetan inoarek ez denula ikusi nahi bikote hau, baina, bueno, tokatu indigu eta dena mango. Bai, bikote arriskutsa dagoela, dela zuek zeuek badakizu ondo, Markinan adibidez, Labriten lehen itzulian zuek irabazi zenuten, baina gero Markinan hogeita bi eta hamalau galdu zenuten hauen kontra. Bai, azkenian atzelari jotzaile bat Jon Andrezela aurrean dakazunean beti gauzak asko zailtzen dira, eta, bueno, Markinan ere xiraz iziguten, gero, ba, bueno, azkeneko partua ere galduta aldu gago, baina, bueno, ez uste gaizkia eganik anestare. Baina, bueno, partida hau tentsi askoko da, garbi dena asko gala jokoan. Eta, bueno, ondo aste importanti izango, eta, bueno, galtzen bau, ba, burren gorte behituko jogu, baina, bueno, hemen gauden bitartean dena mango. Itzegin alduzu de partiduaz, unaik eta zeu? Bueno, egin egun egin zuitegu, ez, baina, bueno, garbi dena dago kantxan inberdela egite inberrekoa, eta, bueno, azkenia ondo aste importantia da, nik uste partio honetan gutxiena galtzunak asko izango lehira bazia, eta, bueno, haber hori ondoite egun, eta bintzat iraztegun. Bai, alde horretatik, eraki oso irregularrak izan dira, gora bera hundiak izan dituzte txapelketan, baina boste partia dibidez jarraian gero irabazi zituzten, lehen itzuli kaskarra egin eta gero, ez? Bai, bikote oso arriskutsa, azkenean eguna balin bakate demostratu dute, ozen jai egurra mateko gai dela, eta bueno, beste egun batzutan igual geixio galdu dute, normala minon gehiago, baina bueno, esat dituzena, bilek aurrean da benian pustena biadura jartu dute, eta behi eusti oso zaila, baina bueno, unai eta bilek ondo gaudere bai, eta azken tanto arte borrakatza edo riga. Zorta izan, eskerrik asko handa. Bale, zuri. Enda biziko tantotik, intensitate handiz egingo dio gaur ere handerri batze. Finalerdietan lehen ere sartua da, Ander, finalik ez du oraindik, sekula jokatu. Lehia horretan sartzeko gaurkoa irabazi behar lehen bizi. Beno, ba, harrapatu dituzte. Unai Alberdik txokora egindako errematea.
Hor duzue. Kantxa erdi xamarretik. Txokora, ongi. Ezker horman, geiztotu zaio. Eta Larra Zabalek ezin jaso. Bana eta Bina joan dira. Gero lau, bost eta bi. Eta sei eta lau. Gorriak aurretik. Seina eta Unairen sakea. Larra Zabalek boleaz erantzun, txokora berriz ere, ongi. Eta lehenbizikoan jasoa, hala adierazi dute behintzat. Epaileari begiratu dio Larra Zabalek berak. Baina ontzat eman dute. Bildu Uriondo, barrura egin du pilotak, ongi, Unai. Uriondo. Txokora, Larra Zabalek, eraman, Alberdi, pilota zailak eramaten ari da, nahita zabaleratua, eraman, Salaberri. Atzera frontis erdian jota, isua badu, ikkaine utxe dio. Eta zer nolako errematea egin duen, ez zuen, errematea, atere, aukera erraza, urruti xamartzen, arro xamartzi joan, baina ikusgarria izan da. Ongi atatzen zenuen jokaldi eia beti Larra Zabalen jokaldik ikusgarrik izaten die. Hau ere goi-goitik hartuta abiadura. Oso, oso dotorea izan da. Ez dakit hor beldurtu nahiz, pixko aixaber, tanto erdin iztarran atzekaldea. Dia eusten zion Larra Zabale, baina tanto abukatu ondoren ez du inongo keinurikin. Beraz ez du ezorri izan. Ez askotan sinale izaten da zeintiraturen bat edo bat edo beste, baina ez dio momentuan ba, gaizki jarri izan doan ka edo dena delakoa, eta guain ez da inongo keinu egiten, beraz ez du ezer. Larra Zabalek daukan kolpearekin bere buruari aukerak sortzeko gaitasuna badu, eta aldela aukera hobeak sortu eta aurrera gotik sartzea hobe izaten da, baina urrundik sartutakoan, ainongi irten dakoan, txaloak jo behar zaizkio noski, eta merituak aitortu. Atzera. Uriondo, seiter ditik. Alberdi, atzera, bizi. Bai, eskin bizi edo, eh? Txokora, Alberdik. Ona. Zuzen, apilotaka da. Geitsi, Alaberri. Oso. Eta tanto. Zazpina. Emeretzi minutura doa partida, 174 pilotaka da. Oso ongi joa, bintartera, Uriondo getzun espero. Larra Zabalek ere igual espero zuen, baina horri izaten ditu arazorik handien agaskotan, Larra Zabalek defenditzeko garaian, eta Salaberrik hori noski arki badaki. Uriondo. Kantxo bizia. Eta ez zin jaso Larra Zabalek. Partidan bigarren aldiz aurretik. Alberdi eta Salaberri bat eta utxean izan da. Lehenbizikoa orain bigarrenez. Sakea Alberdirentzat. Bueno, Alberdikin ikusten da beste gauzen arten, eskuin bizi edula, eta gero ezker airea oso ongi manejatzen dula, oso ongi manejatzen dula, eta hoi beti kimika ona da, eh? Beti kide ona gire. Hala da, bai.
Harroegi erantzun dio Uriondok. 9 eta 7 hemen markagailuan erratu egin dira. Orain zuzendu dute. 8 jarri baitute. Baina ere ala hartu dira okerraz. Lehen da biziko aldiz bitanturen aldea urdinek. Unai Alberdi. Erdiko sakea, jazpitik, ongi eutxia. Txokora, eta tanto. Ongi mugitzen ari da Alberdi, baina Larrazabali sumatzen zaio defentsan arazoak izaten dituela eta gaur ere baditu. 10 eta 7. Hau baino alde handiagorik ez da izan, hiru tantoren aldea lehen izan da, baina handiagorik ez, eta lehen gorrientzat. 5 eta 2 aurretik izan ditugu. Geroztik 8 eta 2 partziala lortu dute eta azken laurak jarraian eginak dituzte Alberdik eta Salaberri. Bai, alaxe da zuk aipatu duzu eta guain arte debuten indunetik hoize izaio kostatzen pixka bat, ez? Naiz eta gauze gero eta hobekio egiten ditun. Tanto ikusgarri egiten ditu, baina aldi beren defentsan ere kosta egiten zaio. Eta hor ikusten da gainea batzuetan defenditzeko garaien eta hankaioko aldatuta eta iristen dela eta eta hor badaukela lanitea eta hobetzea. Ongi. Salaberri. Pilotaka da luzea, Gizaburu agarrak. Earki Alberdi, sotaman ozere. Gantxoa, bizi baina askori gurutzatu gabe. Bolea, Uriondok. Bien tartera nahiko zuen. Azkeneko txampa honetan Salaberria da nagusitzen, atzeko kuadrotan. Bai. Txokora, ez dakit hau erabak osatu izan dute den. Ez zait iruditu. Bigarrenean iritsi da eta gainera ez du txapa gainean jartzerik izan. Aurrera Albitzurekin, Elena. Jonander Albizu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz zaudea? Ondo, gogokin jabiotzen hasteko, partidun hasteko eta ber, ondo ateatzen. Bueno, txapelketa oso luzea da, baina somatzea alda partidu hau hilalabiziko eta berezia dela. Somatzen bai, da? Bai, notatzea ez, azkenen jardunaldi, 7-8 jardunalditik partida duen duken burun, hemen sartzea zen helburu eta, bueno, lortu eta gogokin partidun hasteko eta ber, gure maila eman da irabazteko. Zuen arteko partidak ikusita, erraz hartzea gorkoari, ez zego, erraz egiten, Jonander. Ez, bat, dignora jo dezake. Bueno, guzti partidu gorra izan, ez zeak bikote oso sendo oso dute txapelketa guztin. Azkeneko jartatu nahi arte aurrena eta bigarren postukin burrukan handi, eta bueno, horrek asko esan nahi du, ez? Bikote handi bat oso dute, eta bueno, gure aldetik zeuko gara. Partidu serio bat iken, erregalo gutxi iken, guzti txapelketa honetan partidu askotan erregalo asko ditugula, eta horretik galditu gula, ez? Gure maia mandunetan irabaztea lortu, eta bueno, gaurera zeuko gara. Hasieratik serio hasten partidun ondo sartute eta ber ondo ateratzen. Zote izan, eskarrik asko joan. Ha, despre asko. Ata undarrak finalen bat jokatu du, baina irabazitakorik ez du. Eta Albizuk ja urte asko dramatza. Etenik gabe txapelketa nagusia jokatzen urte asko dramatza. Bizpairu, iruzpalau, atzelaririk onenetako bat izaten eta mailaz txapel bat balegokioke, baina oraindik ez du jantzi, Abel? Ez, alaxe da, erakutsi du mailagatik txapele irabazteko merituko inditula dudik ez dau eta merezi dulare, bai, nik ustei pilota zale guzik badakila, baino hau olaxe baita, kirola hola da, azkenen oita bire iritsi behar da finalera iritsi behar da, finala irabazi behar da, futbolen bezala, gol bat gehiago sartu behar duzu, beste ere irabazteko meritu batzuk edo beste batzuk izan.
eta esan bezala, merituk, sobra indiko, Jolan Derrabixu bere ibilbiden, txapel bat ja gutxinez, eukitzeko. Eta Imarola izala, Tainaz Bengoetxea erretiro hartuta, ba, Baikon, Urrutikoetxea eta Jolan Derrabixu, hori etxe dira, gaur egungo enpresako pilotaririk betera noen, ja da. Baxe da, bai. Amarna, azken hiru tantoak gorriek egin dituzte, azkenengo horretan ikusi duzue. Abiadura eman dio Larrazabalek, erdira jotako gantxoa izan da, baina ez dio reakzionatzeko denborarik eman. Alberdi bigarrenari. Iker Larrazabal. Luze. Alaberri. Eta ez du eramaterik izan. Etzaio, espero bezala etorri pilota hori. Azkenean hor, hankaioko ondi xamarra, baina koordinazioa galduta jo du pilota. Eta ezin txapa gainera eraman. Amaika eta amar, lan erdietan, 227 pilotaka da. 27 minutuan joak, tanto bakarraren aldea, urdinentzat. Amaika eta amar. Uriendo, indartsu. Ezkerra idea, bizi-bizi, eraman Alberdik. Atzera Larrazabalek. Ongi endika. Urtiniek ateratzen duen pilota frontisetik irtera gehiago eta botea rogoa da, eh? Gorrik ateratzen duena baino. Gala da, bai. Barruan ozta-ozta. Gainean, sokora deja da. Para, ahí. Tanto eman dute. Txokora egin du errematea Larrazabalek. Eta Alberdik amurri horraren gorputzarekin egin du hor tupust talka. Ea hemen ikusterik daukagun. Larrazabal bera ere... Joan baita, ez da hor geldiri gelditu, pixka bat Alberdiren gainera joan da bera. Neretzako buelta zen. Eta neuri ere horregatik, dudako iruditu zait, orain ikusita, buelta ematekoa zela, begitan du zait. Amaikana! Eta berdinketak, dezente. Seigarrena dago. Bana eta bina joan dira, gero irutanto zaurretik. Gorriak bost eta bi, seina eta zazpina, irutanto zaurretik. Amar eta zazpi urdinak. Orain beste bi berdintze. Larrazabalen sakea, ea ze bikote iristen den. Aurretik, lehen etenaldi luzera. Fuen maiortarrak bederatzitik, ongi eutsi dio, oso ongi. Amaika.
hau ez da gorrik atera duen azkeneko pilota, ez? Ez da izanen. Ez, ez. Beste jokaera bato. Bai, bai. Zaharta da bikaina Uriondok. Jaitsi. Ongi alberdi. Bai. Hau bote arroagoa da. Bai, bai. Frontisutik ere gehiago ateatzen da. Bolea zindartxu Larrazabal. Horra aparteko gatza du. Este bolea bat luzeago orain. Horre sartu eginda. Alberdi. Mozmotzean ireki egin nahi zuen. Lekutxarera joan zaio orain, baina eraman. Bolea kientartera. Eta da. Eta. Horain ere koordinaziori gabe iritsira. Gizaburua garra. Bestela garbi iritsira lehen bizikoan. Baina. Hanka joko ondi xamarraekin berriz ikusiko dugu eta bizi-bizi jokatutako tantua izan da azkenengo pilotakadak. Bereziki hemen oso leku txarrera joan zaio Alberdiri, gero bolea bien tartera, Zabalera, Salaberrik eta nik uste pixka bat berak espero baino barrurako diola pilota horrek dio. Hemen ikusterik dugun. Azto nahi bezalaeko jotzeko aukerek izan du. Hortxe guzu, pixka bat belaunetara etorri zaio, berak ere jokaldi egin nahi izan du, baina ez Tabalekoa izan. Amabi eta amaika, urdinak tanto bat ez aurretik, ogoratu honen ondoren, hil edo biziko partidan, Imatz eta Laso, Peña eta Albitzuren aurka, iragarkiak. Bihar gauean, ETB baten... Euskal Telebistan pilotaren etxean, zesta puntan eguko txapelketaren seigarren jardunaldiko, ligaskako azken jardunaldiko partida. Goiko etxea eta Aimar, Arbe eta Lopezen kontra. Ikusteko izanen da biharko ere. Uriondok, larri baina eraman. Aztu bihurritu, Alberdik. Larrazabal. Ongi. Boleaz. Hormabikoa. Erki Salaberri. Urrundi. Bolea. Geratutakoa eraman. Hori hobea, aurrekoa baino, eta tanto. Aurrekoa tanto honetan bertan jo duen beste txapaganekoa bizia izan da, hau baino biziagoa behar bada, baina erdira joa. Hau berriz osongi moztutakoa izan da. Amairu eta amaika. Eta moztekoan oso posture polit edo, oain askotan ikusten da moztu, ba, azpixa marretik edo, bino, zehar-zeharretik nola jotzen du, zeharka, nola mozten du, bai, saiz, hori da. Posture klasikoa, bezala, Ba, Alberdi sake ateratzera doa, tanto honen ondoren, harrapatuko dugu, Unai Laso. Azpi-azpitik ateratako sakea, eta erantzunik gabe geratu da, aurrera, Elena. Laso, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hortako jartzen eta kantuan somatu zaitugu, seinale on alda, zer modu zaude? Bueno, beti, azkenean, beti ba, partio aurretik lasai gaude eta izketan eta pozik. Bueno, gaur kanpoan ez da, aparteko burrundarik ondo berotzea komeni da, ez bero-bero sartzeko partiduan, edo? Bai, hala da. Tentsoa izateko ba, horrondo berotik behar dugu, eta gaina ba, partio garrantzitsua, eta a ber, ondo ateatzen garen. Hemen bigarren aukerarik ez dago, kale edo bale? Hala, gaur hala da partida. Serio joatu behar dugu, nik uste partio oso ona egin behar dugula irabazteko, eta bueno, horretara joango gara. Fede hori baduzu? Bai, beti. Inderekin beti agu gara bikote sendoa, eta
beti sinisten dugu garaipena eta gaur ere atope aterako gara. Bueno, aurrean bikote oso oso arriskutsua duzue eta badakizu aleginduko direla zu nola dite jokoan sartu zaitezan. Bai, ba, aquí, no bueno, tienen vean acá aurreko partiduetan ba ikusi dut ta bueno, ondo atea zaigu partidu bat, beste bat txarto ta bueno, a ver, aurkoa ondo ateatzen. Ondorioak atea dituzue bekaldutako partidutik. Bai, bueno, beti hitz egiten dugu astean zehar ta bueno, partidua noa planteatu, baina bueno, ez dago misteriorik. Ondo jokatzea ta eta gustoa eta bereziki ba disfrutatzea. Zorte izan, eskerrik asko, nahi. Laso, gogotsu, dena ematera, beti irteten da. Baina gaur lehenbiziko pilotak adatik konzentratuta egotea, ez imesteko izango da. Hemen erasoan aritzea, ari ahal izatea oso garrantzitsua da. Beste zenbait pilota lekuta, baina garrantzitsuagoa da jokoaren ekimena norberak izatea. Hori gainean izan da, naiz eta Uriondok txapa hotxen bat entzun. Atzera sota manoa, Alberdik, boleaz jaso gizaburu agarrak. Eta postera, atzera Salaberrik. Larrazabal ere paiei begira. Ederra, baina kanpoa! Ez dakit, aurrekoak. Hala? Ontzat eman aldute. Bainon, bai? Neuri kanpoan iruditu zait, gainera hor... Otsa iruditu zait. Garbi-garbia ez, baina bai. Bai, otsa bintzat guk somatu dugu. Otsa izan iruditu zait, baina... Ea, errepikatuta ikusteri daukagun. Alare, ona dotxarra izan ze gatzakin jokatu du. Bai, hala, jokatu du, bai. Barruan izan da. Bai, barruan izan da. Larri, bino. Eta ze tantoa jokatu du, nesan bezala. Gainea, azkeneko gantxo askoa, gantxo askotan zabalera, eta zabalera iotzen nahi zen, oain kontan asieran bezala, nasi do, txokora bat, eta gero zabalea, eta denetik, eta tanto oso nahi zan du da, bereziki berea. Beste ba. Eta orain aurrera oso ongi joan da bila, eta partida... Hauzten ari da, 17 eta 11, 8 egindako ditu azpeitiarrak, eta galdutako bakarra. Datu honak eta ematen ari den itxura ere, ahalakosea. Eta indun guzi hori inda oso gutxi galdu, horrek asko balio dore. Bai. Atzera Salaberrik, arrotu gabe. Hau ere eskuan erki sartu zaio, baina orain urrengoa lehenbiziko kuadroan hartua izan da, hau berriz hirugarrenean edo, eta hortxe dago aldea. Biak izan dira eskuan erki sartuak eta ongi gurutzatuak, baina begira. Hirutik sartuta beti zailagoak dira lanak. Eta eskuan ongi sartuta ere. Askotan tantoa aurkariaren zat. Batean sartuta berriz, askotan gaizki jota ere tanto. Larrazabal! Otamano zerantzun dio Alberdik, atzera Ikerrek. Lauter ditik, Alberdi. Laguntzea, arrimatzea zin joan pilotari. Eraman, Juan Maior Tarrak. Hendik Auriondo, urrutira. Ia zazpien botea marretik, eutxi, Rubene. Azkarra zere ongi Hendika.
oso ongi. Gantxo ona. Barruan da. Olea loratua. Horein zabalera. No, zeungi atera du. Bai, bederatzean jarri du gainera eta tantoa burdin hendikak ezker horma joz. Desaktibatu nahi izan du Azpeitiarraren ezkerrairea, baina hundiegia eman dio. Hemezortzi eta hamabi. Alde handia. Hogeita bigarrena hurbildutelarik gainera. Iragarkietara goaz, gero partida honen azken tantoak, eta ondoren Laso eta Imaz, Peña eta Albitzuren kontra. Hemezortzi eta hamabi aurretik dira. Gasteizko lehendabiziko partidan Alberdi bigarrena eta Salaberri bigarrena ez taual ere. Eguneko lehen itzordua pilotari dagokionez. Azkoitian gaur eguerdian izan dira ados pilotak antolaturiko Eusko Label txapelketaren finalak eta antxe izan da Elena Azpeitia. Elena, emaguzuan gertatu denaren berri. Bueno, ba, oso politia izan dago izan gaur Azkoitian, zeuk esan da bezala Eusko Label binakako txapelketaren finala jokatu dira. Eta gazte mailako finala oso gogorra, lehiatua, orekatua eta politia izan da. Eta tira, gazteak indartxo datoz, sekulako maila eman dutelako. Txapela Rodriguez eta Mondragonek irabazi duten, hain justu ere finalean, 22 eta 16 nagusitu direlako Santos eta Urrizaren kontra. Eta esan dakoa, jendeak ikaragarri gozatu du final horrekin, oso berdindu izan da, amairunako berdinketara arte, gero zazpitanko eginda, hautsu egin dute partida, Goiuri Rodriguez, Leitzarrak eta Leire Galeano Mondragonek, eta gerora azkenerako eta bi eta amasi nagusitu dira. Eta maila nagusian berriz, txapela, Zelaia eta Lopezek jantzi dute, hain justu ere Maialen Etxegarai eta Olarruiz de Larramendik badakizue amen omenez txapelketa guztia amen abizenekin jokatu dutela eta Zelaia eta Lopezek ere 22 eta 11 erraz nagusitura maila nagusian Maialen Zelaia eta Olatze Lopez Iturriaga eta gainaren kontra alde ikaragarriarekin joan dira markagailuan azkenerako Iturriagak eta gainak itxuratu dute pixkat markagailua baina garaipen erosoa lortu dute eta bitxia izan da Zelaia eta Lopezek txapeldunek Juan Martínez de Irujo izan dutela aulkian botilero lanetan baina festa esandakoa polita eta goi mailakoa halaxe da bai azorionak irabazlei bereziki baina denei oroar festa hori ainederra bihurtu duten guztiei eta hemen orain urrengo tantoa zeinen ederra egin duen Ormabikoarekin. Larrazabal Amurrioarrak oso otorea izan azkenengo berriz erantzunik gabe geratutako sakea. Hortxe duzue, mozke eratu zaio Salaberriri. Amalau eta hemezortzi, ez dute etxi gorriek. Eraman. Urrutira. Uri ondoren pilotaka da eta ezkerrera bai. Bila erki hor. Bila joatea gasko balio zuen. Oso neurri egokian sartu da eta dotore egindako errematea izan da. Amabost eta hemezortzi. Eta Xabier, emakume pilotariak izan dira gaur goizan protagonista eta hemen arratsaldean eta hogetan une honetan nire ondoan beste emakume pilotari bat dut. Leire Garai. Arratsaldeon, Leire. Arratsaldeon, zer moduz. Ondo, hemen partiduak ikusten, hogetara ekartzen dituztenean, pues, gerturatzen saiatzen gara, eta bueno, partidu polita ikusten engoz. Ai, zeu, Arabarra zara, Gasteizarra, eta gainera txikitateik ezagutzen duzu Iker Larrazabal, eta beste, Iker animatzera ere etorria zara, ez? Bai, Iker
Arabar ordezkaria dakagu, gaina ondo eramaten az berarekin, txikitatik ezagutzen dut, eta beno, ea bera animatzera etorri gara, ea partiduari buelta ematen dion, eta partidu polita egiten duen. Bueno, eta gero beste Ilala biziko partidea jokatuko dute, Peñalbizuk eta Lasimazek, ez dakiz etxuratzen duzun partidu horri? Ba, partidu gogorra izango da, bakoitzak partiduan airabazi du, jornada batean batek eta bestean besteak, eta beno, partidu gogorra eta irekia ikusten dut, eta faio gutxien egiten duenak nik uste irabaziko duela. Bueno, Leire, Euskola Belbinakako txapelketan ez, baina emakume masterkart txapelketan parte hartzen ari zara, jokatzen ari zara, zu gainera bitan irabazita zara, emakume masterkart txapelketa, zer moduz, jokoz eta sasoiz, ondo? Bueno, orain arte erratza pizka txarra eki dut. Bueno, iraian lesionatu nintzen eta duela bihazte hasi nintzen berriz entrenatzen. Eta bueno, egoin berriz entrenatzen, gutxinaka konfiantza hartzen, eta bea emakume masterkapan maila hona egiten dugun, eta Miriam eta biok irabazta irlotzen dugun. Ba, tira, poliki-poliki joko hartzen joan, eta zorterik honen apaizuet. Eskerrik asko, Leire, mil esker. Eskerrik asko, ziri. Ea, ea, laster etortzen den berriz ere bere joko mailarik onenera Leire, eta hemen aze errematea egin duen Alberdik. Oso ongi joan da bila. Eta gauza politak erakusten ditu mutik honek, eh? Oso politik erakusten ditu. Eta gero ikusten dare bai horren gazte izateko defentsan ere ongi moldatzen dela, eta hoi oso garrantzitsua da. Koordinatua da, eta... Baita oso ernea da jokatzen ere bai, partiun oso sartue jokatzen do. Oso sartuta egotzen da momentu oro. Eta gero, eta ditugu, ba, nabarik juten die. Eta batez ere hori ikusten da eskuin bizie daukela, eta gero ezkerra aire hori, gantxo hori oso ongi manejatzen do, manejatzen do. Sakea luze! Era manuri ondok. Atzera Alberdi. Ja. Beste da. Oh, ja. Aukera garbia. Gauzak simpleki eta egoki egin. Bai, bai. Bere aukera ongi baliatu. Aukera garbiak baliatzen saiatu behar du pilotariak joko praktikoa egiten lehenik behintzat, eta primeran dihar du, hamar egindako ditu, galduak bi besterik ez. Beste hitzordua izan dugu, hitzordu garrantzitsua, azparneko trinkete berrian. Frantziako buruzburuko txapelketako finala jokatu dute, bi pilotari haundik, Bakitia Dukasuk eta Matiu Ospitalek. Dukasu zen favorito, baina gaitzeko pasaldia eman dio Ospitali. 40 eta 11 nagusitu da itxasuarra, eta lehendik buruzburuko 6 txapelekin bi pilotari bazeuden. Gualtari, kubatarra eta Martiarena, ba, Dukasuk, orain gaztea da. Baina honek ere, 6. Garra da. Ba, zorionak, Bakitia. Zorionak, bai. B mailako finala, bihar izango da. Donibane Garaziko Garat trinketean. Darmendrail eta Sanpolen artean. 21:15. 11 egindako. Alberdi bigarrena, gazkenen gori ere berea izan da. Oso, oso intereskarria. Azpeitiar gazte honen lan. Hor botez jarri da, hori ere bilaio batekoa zuen nire ustez. Lauki. Arabarra, atzera, zuen mai hortarrek. Alberdi.
Beste bolea bat, Ormabikoa, iritsi eta ongi bildu. Eutsi Rubenek. Ezker bolea txokora. Oinetara jotzen jokatzen saiatu da. Rubenen ezker sotaman oa saietxetik, atxeden gunera. Epa, entuz. Eta, kumpairez, oso bortxakturik tira behar izan dio kolpea. Gizaburuako atzelariak eta ez dio txapainerako behar besteko indarrikenan. Hogeita bi eta amabost. Eta azken-azkenean, alderik gaundiena zazpitantoz irabazi dute, amaikana joan dira, eta lehen da biziko erdi hartan berdinketa gasko, baina bigarren erdian gehiago izan dira egokiago jokatu dute, eta azpimarratzekoa, Alberdi bigarrenaren lana amaika egin eta bi galdu. Berehala aletuko ditugu datuak eta protagonistaren bat elkarrizketatuko, aurrez minutu bateko etena. Hogeita bi eta amabost irabazi dute Gasteizko hogeita pilotalekuko lehendabiziko partidan Alberdi bigarrenak eta Salaberri bigarrenak eta honezkero protagonistaren bat izango du onduan, Elena Azpeitia. Bai, abaixo da, Xavier. Unai Alberdi, zario nahi. Bai, zirasko. Bueno, pozik egiteko moduko lan hain aldezu. Hala, iritza altzaizu. Bai, itzen honuk ez, ni uste biloketxugun joa dula. Erdi arte kostaintzaigu, bentaja hori atetzea. Erretik aurrea takada hona indau eta bueno, horri izkar garepin agurtu eta oso guztu. Bai, lehen zatia izan da horrekatua, bigarrena, ez horren beste. Bai, nik uste amabiko deskanzu arte pare xamarra egun gala eta gero deskanzu hati gueltan horrein diula ez. Takada hori ez, nik uste biok egon du jago dula. Biharren parten Rubenek garbixo dominatu du, nik batzen ba, geixo asmatu eta horri izkar ba, garepin etxe. Zero, kerak ondo baliatu dituzu eta emaitzak eta zenbakiak ere onak amaika egindako eta galdutako bi besterik ez. Bai, nik uste aizeare alde ukitela, ez, horrek erretik aurra gintzat, ba, asko esan izan dula. Nik uste Rubene partidu beharra indula, biharren parten ba, oso ondo jogatu du, galdure oso gutxi indu, eta bueno, horri izkar ba, aukera garrago ditu, eta ba, batzuk aproetxo eta guztu. Ah, beste urratx bat, aurrera, profesionaletan. Bai, bueno, nik uste azera txugune eman diotela, ez. Poin arte hiru partidu jogatu ditut, hiru urtean neko guztu datu nahiz, eta bueno, ea alazaitu du. Irutik bi irabazi. Bai, hori da, bai, debuteko egunen galdu inu, baina urrengo bik irazi. Bueno, eta zegertatuko da zure enpresako bikoten arteko partidan. Lagunak denak, denak ezin dute irabazi. Tira, batentzako bakarri dago, final aurrekoetan tokia. Bai, nik uste pare-pareko partidua dola ez. Laso eta imaz ikustea, ba, liaskan hor gorien aurneu bitan saikatzeko hor txoi lidia. Besteke ba, oso arriskutsu dela ikustea, bi alkarren artekotan banei bazita daude, eta bueno, ozer pasatzea duk eta hoena ibazitala. Zorionak zauri behintzat, eskarrik asko nahi. Honena irabaz dezala, hori xe nahi du Unai Alberdik. Abel, lan ederra egin du, eh? Bai, lan ederra egin du, bai. Eta lehen da biziko partida hura Azpeitian egin zuen debuta Bengoetxearen kontra irabazterik ez zuen izan, baina ondoren bi irabazi ditu, eta gaur gauza oso politak erakutsi. Oso politik egin ditu, erasoan, defentsan ere bai, eta nirutxuz eta denon nirutxuz... Irudipena amatzen dit, partiduko honena izan du dela dudei gabe. Bai, neuri ere, alaxe iruditu zait. Estatistikek ea zer dioten, partida honek utzi izkigun datuak errepasatuko ditugu dira batean. Hemen txegitu zuen, Alberdirenak nabarmentzen dira oroz gain. Larrazabalek 8 egin eta 4 galdu, Alberdik 11 egin eta 2 galdu. Sakez bat, Alberdirena, iparetaz bat, Larrazabalek oso-oso otorea. Airez post egin ditu Larrazabalek 8 Alberdik. Moztuta bat Larrazabalek 2 Alberdik. Atzean bat Arabarrarena. Atzelarie Guriondok bat egin eta 4 galdu, Salaberrek 3 egin eta 4 galdu. Dejadaz egindako bat izan du Salaberrik. Tanto nasi baten bukaeran, moztuta egindako beste bat ere bai. Eta atzean tanto bana egin dute.
Laureun eta hogeita amasei pilotaka da. Eunda amazazpi Uriondok. Laurogeita emezortzi Larrazabalek tartean ziren Alberdi eunda seirekin. Eta Salaberri eunda amabostekin. Berrogeita amabosti minutu. Iraundu partida honek. Hogeita bi eta amabost garaipen merezia eta garbia Alberdi eta Salaberrirentzat. Lehen erdian ikusten duzue, berdinketa asko izan direla, elkarri alde handirik atera ezinik ibili dira, gero amazazpi eta amaika aldegin dute urdinek, eta azkenean zazpi tantoz nagusitu dira. Eta orain, gaurko partida nagusiari begira jarri behar dugu. Hil edo bizikoa gaur galtzen duena, txapelketa honetan, ja, arnasari gabe geratuko da. Batetik, Laso eta Imaz. Bestetik, Peña bigarrena eta Albitxu. Bere alaxe gaituzue zuzen zuzenean Gasteiztik. Gasteiz zogeta pilotalekua. Partida garrantzitsu askoren eta hainbat finalen egoitza ere izana. Eta gaur finalik ez, baina partida erabaki garria binakako txapelketa nagusian. Lasok eta Imatzek lan hobea egin dute. Lehen fase luzean, asko hobea, Peñak eta Albitxuk baino. Gorriak ez dira bi lehenbizikoetan sartu, baina hor izan dira azken unera arte borroka horretan. Eta Peñak eta Albitxuk berriz azkenera arte edo ia azken jardunaldira ja sailkatuta iritsi ziren, baina eskapada eginda. Eta iazko sendotasunik erakutsi gabe, orain arte ez dago zalantzarik, hobeak izan dira gorriak. Baina gaur egungo araudiaren arabera, badakizue, laugarrenak bosgarrenaren kontra jokatu beharra dauka. Bakoitzak bitartean lortu duen puntu kopuruak ez du tanto bakar bat ere lehenbiziko sakerik ere ematen, eta ikusiko dugu ba zer gertatzen den. Ikusiko du bai, talen aipatu dena ligaskan, bikote bakoitze partidu bat irabazi do, eta gero Ander Rimasek ere esan do, hasierari garrantzia handia eman nahi diola, eta urdinen kasun, bereziki garrantzitsu izan du da, partidu bat bino gehiu izan du ditue, hasieran hautsi zaizkienak, kontra. Aurkari galdegin eta hortik aurrea partidu ezin izan duen azutzen du. Askotan gertatu zaie, bai. Sakea. Ber, lehen biziko partida baina denbora gutxiago behar izan du. Txapak. Sakea. Norentzat izango den erabakitzeko, epaia berbera. Lehenbiziko partidan urdin, bigarren honetan ere bai, eta bigarren honetan Peña bigarrena da aurrelari urdina. Beraz, Olosarraren sake batekin hasiko da final laurdenetako kanporaketako partida hau. Martin Erauskin, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, nola dira, diru kontuak gaur hemen. Bueno, diru gorri etatzen da. Hasieran hasi gehiken, 150, goain 160 gehiken. Ez dago gaur hogetan atzo Labriten zegoen alaitasunik. Ez gar jende gehiso, espero nonik hemen. Partidu ere polikia da eta interesantea gaina, baina ez dago gar atzo jende juergan ibilitago, gar ez dago hemen mentza, zoltoin jende asko. Tira, ia lan pixiat egiten dut, eskerrik asko Martin. Bale, bale, berazte. Hasi da partida Peñaren sakearekin. Sokora, baina erdi-erdira egindako errematea, arazorik ez Laso. Ezkerra idea, indartsu Peñak. Jon Ander. Erki. Eskatu, eta atzeratu bat Aundarrak. Boleaz Laso, Peña. Asko sartzen hasi da Laso, urrutitik ere. Berez dau beroa, baina alaxe hasi da, bai. Imaz, lauterditik atzera hoi hartzuarrak, errati jotaka da. Bai. Zuzena, gerri-gerrien jotakoa, eraman.
Albizu, bien tartera luzesko. Benetako tantoa lehenbiziko hau. Goitik berako bolea baztertu, eraman Unaik, atzera Peñak. Azin, tentsitatekin hasi dien. Ba, izango du, partida honekin tentsitatea. Eta tensioa. Gantxoa Peñak. Honek ere ez dio. Muzin egiten, eh? Aireko jokoari. Ez. Eta erasoko jokoari. Baina azken bolea hori erasokoa baino gehiago lagunari pilota bazkentzekoa zuen. Eta ez zaio eskuan sartu. Bat eta huts, korri! Bai, eta honek ere ez diola muzin egiten esaten duzu hasierati bere jokatzeko modu dela da. Peñana ere bai, eta olako frontoietan iruditzen zait mingeio indezakelare bai, ezker oso bizia baitago eta hemen abiadurak ere balio do. Eta beste gauz bat aipatzeko iruditzen zait hasiera hontan urdinek atera duen pilota ez da bizia, eh? Ez nahiko, bajua iruditu zait. Ez da ez, lehen da biziko tanto horretan. Lau zenbakiduna erabili dute, urdinena, orain biaren, bia ateratzea erabaki dute. Lastok eta Imazek. Unai. Atzera, erra pilotaka da. Zazpien bote, amarretik eutsi eta underra. Sokora. Atzera Albitzuk, errau ere. Hau biziagoa da. Bai. Sokora, garritik. Ez zeitiru ditu, erabat eskuan ongi sartua izan denik ere, baina txokoan utzi nahi zuen eta txaparen gainean, erki. Bana! Eta beste irudipena ematen duenare bai da, argi dau, iruditzen zait, partidu pare bat edo bestetan Peña pixkoat erantzikizune berak hartuta, berak ere bereziki partidu aurreatea dula, bino bikotoentan behar beharrezkoa da funtzionatzea Jonander Albizuk, ez? Eta urdinen aukera hundik beren eskutan egon likezkela. Albizu bere bertsio onena ematen duen, bena ipatu duena, zelari puntekoa da eta mina hundia egiten dien aurkariei. Osteterdi seitik atzera Albizu. Ongi Peña. Lauta laurdenetik, Unai. Bostetik orain. Moztu. Oso ongi moztua. Eta tanto. Oso urrundi garitu da, Unai. Eta beroa da. Sartzea gustatzen zaiona. Oso parte hartze aktiboa izaten da beti bizkarreta gerendiaingo pilotariarena, baina tanto honetan esate baterako bi hain urrundik segidan hartzeko premiarik ez dakit nik baote zuen. Kontutan hartuta atzen Anderrimaz daukela eta hasiera ona eman diola Anderrek. Bai, ongi hasi da Ander. Eta bestalde batetik Xabier Laso pixkoator lau inguru hortan hanka jartzen dituen eta ezkerra idez jartzen denen ja Peña eta Albizu pres jartzen die, Zabal Txamarren ja zuzenen hor kolokatzen die kantxa. Jakinik horre alda joango dela pilota, hortik minitxea ez horre xeugiko. Aukera polita zuen. Etzen gaizki aukeratua. Baina gozatu gabea txapapera, bina! Lasoren sakea. Azpiterditik abia da hartu, lauterdian pumpa, azpi-azpitik oso motzean eta gurutzatua, bikain eutsi dio, Albizu. Peña.
Erki. Honekin ez dugu erreboterik ikusi. Ez. Zabalera peinak, eraman unaik. Haukentzea ere ez da erraza, eh? Ez, da pentsature. Atzera peinak. Usten da, eskun ez badu ongi sartzen, aurrelarik ere, eh? Abiadurarik gabe, ateratzen da pilota. Naita zabaleratu du bikain, eraman unaik. Albitxu. Atzera. Sofoan luze, aparta Jonander Peñaren pilotaka dago. Eta garbi dago, gorriek ze helburu duten pilota horrekin. Jokoa aurrerago izan dadila, gertatu behar duena kuadro terdi aurrerago gerta dadila, eta unaik izan dezala sartzeko aukera gehiago. Berari pilota buruz gain pasatzeko, zaitasun handiagoak izan ditzatela Jonander biek. Hala, ematen du bai. Tolosarraren sakea. Joan Peñak, itxi eta ongi atzeratu laso. Unai, ongi. Ez jarri da peina, ezin pasa, gantxona, gainean, erki sartu dio berria. Aparta da, hortan. Gaina atzeratu du, eta puso, hau zora harria izan da. Pilota azpi-azpitik eta azkartzi joan, baina gerria sartu eta nola atzeratu duen. Ikustekoa izan da. Hor ikusgarria da, azpitik etortzen dien, pilota igerdi zeharka etortzen dienak, eskotan hor zeiten duzu, ba, alture eman eta denbora hemen minezez pasa iten du honek. Ja, bai, eta hemen eman. Erdi zeharka, ba, bai, hemen saietxeran zetorri behar izan du, eta zoragarri gozatutakoa izan da. Saskira doa, Ander, epaileari zerbait esan dio, ea utzi pilota hori ikusten. Eta beste bat ateratzea erabaki dute. Bai, lehen aipatzen zinun, zirudilea frontizotik irtera gutxio, eta unai laso dio sartzeko egia dare bai, eta klase horrekin unai berak ere min gutxigo. Gehi osatuko da joko bineo, dauken abiadu, ematen dion abiadurakin, eta muitzen duen bezala pilota, aurkariri min ikiare gehi okostako zaiola. Agian. Erdi-erdira nahita, eraman albizu. Hau. Bat zenbakidun pilota da, lehen tantoa hause dute pilota honekin, berria da. Gantxo azkarra, jaso hori ere unai! Baina gero bolea etzai eskuan behar bezala sartu, lau eta iru. Eta, ze pilota berbera? Hai, ala, matzen do. Bata gorriena da, eta gorriek atera dute, badakizu, sei pilota bakoitzak aukeratutako pilota aukeraketan ostegunean bakoitzak, bikote bakoitzak hiru pilota aukeratu zituen, baina gero noiz nahi
aukeran dituzten sei horietako edozein atera dezakete, eta gorriena da, eta gorriek kantxaratu dute, baina orain pilota horresekin atera du sakea peinak, eta aze erantzuna eman dion laso. Zortzi terdira, ia bederatzira. Txokoan. Peña. Erki etxia. Baina nola atera duen berriz. Ima. Sotamanoa. Osatu gabea. Erki albitxo. Bila oso ongi joan da, joateko azuen, baina gero barruna egin dio pixka bat. Eta behartuta sartu da. Halaxi izan du da, bai. Bai, eta ez hemen, da, bai. Asko behartu dute imatz, eta oso ongi joan da bila bateter dira nio, batera nio ia. Horrik usten zen hankaiokoa pixko bat ere, zuk esan bezala espero bezala etzaio atera, eta... Inork ez du lortzen hemen, ez? Bi tanto jarraian egiterik. Ez du lortzen eta gero hasiera no, bai, bai, urdinek egin dituzte. Lehen bizian bi segidan bat eta us gorria gaurretik gero bi eta bat urdinak, baina geroztik hortxe dabiltza. Tantoak txandakatuz. Esaten ari Juan Peña guain ere txokoan uzten saietu dela etzaio atera, baina hasiera hontan asko aldatzen nahi da, eh? Gantxoa esan nahi dut, batzutan zabalea, bestetan txokora. Eta horrelari batzutan joera hartzen du, alde batera do bestera, baina ez ez, oso ongi nasten nahi da alde hortatik. Beho saiatzen behintzat. Atzen nahi matzeek. Txokora! Atzen alaso. Bolea zeutxi albitxu. Ongi, Ander. Osona. Peñak lagundu dio albitzuri. Eta man. Asira ona, eh, Xavier? Bai, bai, bai. Intensitate handiarekin jokatzen ari dira eta... Benetako partida doa. Bai, eta atzelarintzako da frontoi hau zaila eta bi atzelari goso ni moldatzen nahi dira hasiera hontan. Lauterdi bostetik imatzek atzera, peina berriz ere atzelaria. Eta falta eskatu du. Jonan derpeina, baina neuri garbi samar iruditu zait, barruan. Bost eta lau. Zer rekurtso atera dun, eh? Zaila zen. Zaila, zaila, oso zaila, behira. Bila joan da, baina gero erori egin zaio, eta... Hemen falta eskatu du, baina... Garbi. Garbi ikusi. Bai, bai, gu ondoan daude, hemen. Hemen txegustu, eta... bai, bai. Oso garbi iritu zein. Oso garbi ere. Kampon ikusi nahi ere, bai, eta... Bai, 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 batzuetan... Begiek engainatu egiten gaituzte, eh? Zer ikusi nahi dugun, urasi ikusi. Hasieran efektuakin ere bai zirudien kanpora goioa martzula, eh? Bino ez nabarmen hona izan du da. Eraman, alitzu. Bueno, korriek oren txegin dituzte lehenbiziko aldiz bitanto segitan. Moztu peinak, atzera laso. Txokora! Iritsi eta... Gorputzaren inertziaz hormabikoa jo du peinak, baina... Antora joan zaio. Baina ze intentsitaten jokatu du nunai lasok, eh? Hau, eina hundi baten nunen laso meritu eda. Bana bina iruna eta launa joan dira, lau eta iru urdinak aurretik gainera. Irukintze jarraian eginik.
Naso eta Imaz aurretik. Badoa bizkarretarra. Ongi aukeratua izan ematera indarkantxean joan da gainera. Zazpi eta lau, eta orain joko boladatxoa. Bai. Korri entzat, eta orain txeutxi behar diote Jon Anderbiek. Bai, eta korrikatera duen pilota honekin mingeio itzen bai. Du, eh? Bereziki lasok, eta hemen Anderri mazetzen pilotak adaluzea, baina bai norabide oso nazamakina, eta irudipena eman di las peina pixko bat albizuri pilota zail bat kentzea joan dela. Eta urruti sartu da, eta ez toskun bate ongi sartu. Hau da, gehien erabile dutun pilota, lau zenbakiduna, zazpitanto jokatu dituzte, sei gorrientzat izan dira, sakea benetakoa. Sake, gaiztoa zen oso, baina primerako erantzuna eman dio bat ahondarrak. Atzera laso. Ongi. Bila unai. Zoragarri. Zundigarri izan dira. Zoragarri benetan. Saketik hasita. Egundoko tantoa jokatu du. Pilotaka da guzik ze abiadurakin atera zaizkion eskutik. Denak. Azkeneko bukaera hori aparta. Unairen sakea. Orain azpi-azpitik indarrean. Sotamano zerantzun nahi peinak, txapapera joan zaio. Partida etten nahi zuen tolosarrak, baina gero konturatu da bidean zetorrela, eta etenaldia eskatzen ari zelaia, partida eteteko keinua egiten ari zela konturatu da, ez? Sakez egindakoa izan du, edo sakez erabakia, eta etzego kiguk. Etenaldirik. Nagita ere ezin eskatu. Eta pilotanekin jokun ere nausitzen nahi dira, eta bestalde batetik lason sakeri eusteko ere arazoak egitzen nahi dira urdinek, eh? Naiz aire zerrestatu peinak, naiz botera jarri albizuk. Ematxe nahi zaio eta azkar retortzen zaio pilota oso. Ba, urdinen pilotetako batekin ari dira gorriak partida usten. Eta gure dotorea izan da hamar eta lau orain bai. Etenaldia eskatu dute urdinek. Izan ere, gauzak oso beltz jartzen ari zaizkie. Lau eta hiru aurretik joan dira, baina azken zazpi tantoak segidan egin dizkiete lasok eta imatzek. Iragarkietara goaz. Amar eta lau, gorriak aurretik. Eta orain urdinek erreakzioa behar dute. Peinak eta Albitsuk. Hasiera polita eman diote partidari, baina badoazkie. Badoazkie, eta orain gauzak aldatu behar daukate. Berehala gainera. Atzerakoan elkarrekin topuzte egin dute. Atzera unaik ez du arrotu. Eman dio galanta.
atzera imatzek. Atzelariak, nor baino nor gehiago. Garagarria eman dio hemen ere peinak. Albitxu! Lautik, bien tartera. Arazorik ez imatzen. Hormabiko alasok, atzera peinak. Gatzondiarekin jokatzen ari da tantonetan Tolosarra. Erki albitxu. Urrundik. Unai, baina luze luze jarri. Jaitxi ataundarrak, ongi unai. Eta bazke denetan ongi sartzen du. Eta orain erasora pasa nahi du. Eta bera. Haze tantoa jokatu duen. Saiatu dira. Asko saiatu dira. Beste katz batekin bai, jokatu dute tanto honetan. Jon Ander Peñak eta Jon Ander Albitxuk. Eta tantoa mendean hartute eduki dute gainera. Baina, Lasok. Eraman bakarrik ez, gainera, eskuan ongi sartu, pilota ongi luzatu, eta azkenean etorri zaion. Lehenbiziko aukeran, gantxo dotorea. Amaika eta lau, bost egindako ditu. Lasok eta galdutako bakarra, Peñak berriz, eginak hiru, galduak sei, datu kaskarrak, Tolosarraenak. Nire ustez urdinek jokatzeko daude, Xavier, eta jokatzeko daude, bino Laso beste martxa bat, haidera guzti, beste abiadura bat. Beste abiadura baten jokatzen nahi balik bezala partidue aurreatu denala. Eta imaz bere lana oso ongiten. Beste motor bat balik bezala do txure amatzen do kanpoti begiratuta. Gaizki joa eta txapara. Eta oraintxe alarma guztiak piztu zaizkie. Nahi. Urdinei. Alarma gorri guztiak piztu zaizkie urdinei. Amabi eta lau, bederatzi tanto segidan egin dizkiete. Lasok eta Imatzek, eta eten aldi honetatik gueltan, zerbait asmatu beharra daukate. Bere alagaitu zue partida honen bigarren erdiarekin Gasteiztik. Amabi eta lau, Laso eta Imatz aurretik, Laso ikaragarrizko jokoa erakusten ari da. Kolpez fresko, ideia zere bai, eta begira zer nolako gora berak markagailuak. Hasieran horre txirikordatutako soka bat irudi, baina gero libratu da eta korriek gora eta gora egiten segitzen dute. Peña. Atzera beste sake bat. Eraman Albitxu. Bolea. Tolosarrak. Erraz atzeratu berriz ere Lasok. Gantxoa. Bereala pasatzen baita erasora. Zeikin. Utsi behar du. Gaiztotu dintzaio. Leku txarrera, baina eutsi. Anderrek nahiko lanekin, baina eraman. Laso nondik jotakoa izan da gantxoa. Lautik izango zen. Txapara joan zaio denetan asmatzenik ez baitago. Bosgarren tanto urdinentzat orain pilota aldatu egin nahiko duten oski, ez dakit berriren bat aterako duten edo ez lehen goren bat. Aurrera, Elena. Egoitze, Karrion, Unai Lasoren prestatzaile fisikoa dut ondoan, Xavier, Egoitze, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, beste kezkarik ez zuen Unai partidu aurretik, ondo berotuta sartu nahi zuen kantxan aktibatuta, ematen du hori behintzat lortu duela, ez da? Bai, bai, bai. Bueno, beroketa intensa egin dugu. Azkeneko partidu, bueno, lehendabiziko partidua nahiko azkarri joan da azkeneko partea, eta ez du nahi beste denbora izan, baina, bueno, ongi sartu da partiduan, tanto batzuk
hortxe parekatuak izan dira, baina ongi ari dira orain. Bueno, eta denbora gutxian hautsi egin dela ez dakit esan daiteke, baina alde handia lortu dute launa joan direlako. Bai, indirutze, bueno, takada on bat egitea lortu dute, Unai asmatzen hasi da, iniziatiba hartu dute jokoan, da bueno, batez ere Peñak eta Albizuk ez dute partidu erabat dominatzea lortu, eta hori importantea da gorriindako. Dena den, oraindik asko falta da, hogeita birako. Bai, oraindik tanto asko, parte importante, bigarren parte izaten da importantena polako partidotan, da ea ongi joten den dena. Gortzen badare, asko gortzen badare, baduzu fedea eutxiko diola fisikoki partiduari. Bai, noski, nik uste bi parejak fisikoki ondo daudela, txapelketa luzea izaten ari da, baina bi parejan dako, eta bueno, nik uste maia emanen dutela bukararaino, bai. Eskerrik asko, goi. Bai, zuri. Goizkarrion, estatzaile fisikoa. Laso ongi ikusten duela dio, bai. Norkez, tasoi betean dago eta jokoz gainezka, jokoz konfiantzaz. Eta Peñak ba, ezin irten biderik aurkitu hor, bitantutxo egin dituzte, baina... Defentsan gora, bedaioko arkaitzek dio, Lasok, hiru joko gora azten diola, erasokorra, ematen dio nabiadura... Jokatzeko modu ere, bai, pixko bat, ez? Askotan, estrategiari eta asko begiratu gabe, ba, momentuan etortzen zaiona burura eginez, eta oso esplosiboa jokatzeko modun, eta bai, antzekotasun handi ditu, berak ere esan izan dudo, oso identifikatuta sentitzen dela, hiru joren jokatzeko moduarekin. Eta Xaber Sakea, Lasona, gaur bereziki, asko ematen ari zaio, hortara joaten nahi dela esan nahi dut, eta ez, Las, Peña pasatzera edo ezkerpareta jotzera do. Eman dizaio lairez nahi baldin badu, bino. Sake bakoitzan ustutzen nahi da. Arnasa soinuare egiten du, sake egiten du nien. Peña oso sakatzaile indartsua eta ona da, baina gaur Laso ere lehen biziko pilotakagatik. Ezka egitera joaten ari da. Orain honetan pilotak arbia galdu du. Ez da ongi jarri. Eta lurrera erori zaio. Zazpi eta amairu. Eta, bueno, aldea handia da, baina orainik ez da. Hemen deus erabaki. Oraintxe behar dute erreakzio bat. Jonan derbiek. Eta guain arti ikusi duna ikusita aldea ez da handia, ez? Ematen zuelako partidea usteko aukera handia zeukela, eta gero urdinek ere tanto pare batetan ematen zuen ja buru makurtzen hasikote zeuden, baina pentsatu ba, guain tanto pare bat ingo balitxo de iru bat, ja hortxe leudeke berriz. Eta orain berriz, Ander Imatze galdutako pilota garbia, Oiartzu Arrazen. Pilotarik galdu gabeko bakarra. Hau garbia izan da, 8:13, orain. Zintzurra freskatzera, zintzurra bustitzera etorri dira, bi gorriak, baina etenik eskatu gabe. Elkarri bi hitz egin eta berriz ere, kantxara. Derrimazen eskuina kontutan hartuta eta txapelketa guztin maila, hau... Txapelketa utzin zeharrero sogutxitan galdu olako pilotaka, pilotaka bai. Sokora Peñak, atzera Laso, gozo. Ona. Atzera Unaik. Azpitik albizu, erki. Laso sartu da horratzelariari pilota, txar bat kentzearen. Hau, amarreta laur denera, larri baina jaso Anderrek. Horreztu aprobetsatu teina. Indartxu, barruan, eta tanto. Amar eta bederatzi eta amairu, aldeak murrizten ari dira hemen. Eta
Gorriek ikusi dute orain partida eten beharra. Eta, bai, bai, azken tantuetan errekuperazio zantzuak eman dituzte urdinak, eta gero gorriek aldutako beste tantutxoren batekin, eta gauza pixka bat aldatzen ari dira. 9:13 iragarkiak. Bederatzi eta amairu. Xavier Goñi zoroitzen altzarete. Xavier Goñi Zumarragako pilotaria zen, profesionalizatera iritsia. 1980. Urtean istripu bat izan zuen eta hil egin zen. Gainera, pilotaria izateaz gain, bertako aurrekin ere aritzen zen, irakasle. Haren oroimenez antolatzen dute urtero Zumarragan Goñi den oroimenezko txapelketa eta atzo aurkeztu zuten aurtengoa. Zumarragako Antiguako interpretazio zentroan egin zuten aurkezpena. Txapelketa martxoaren 2 hasiko da asteazkenarekin eta 7 asteazkenez jokatuko da segidan Zumarragako Beloki pilotalekuan. 4:30 Promesek jokatuko dute eta elitekoek Pinaka. Arratsaldeko 6:30 hasiko dira asteazkenero jaialdia. Eta finalak apirilaren 13 jarriak dituzte eta Euskal Telebistak emanen ditu. Bakizu, asteazken arratsaldero 6:30 itzordu polita. 7 asteazkenez jarraian Zumarragako Beloki pilotaleku ederrean. Txokora Lasok. Tanto garrantzitsua da, baina gorrientzat izan da. Albitxu ongi atzeratu du. Baina gor alde egin dio ezker horman, 14:09 eta etenaldiaren ondoren lortu dute gorriek tantoa eurentzat izatea. Eta orain elkarrekin dira Unai eta Ander ze pilota atera erabakitzen. 5 berria. Bai, pilota ilunagoa da hau, eh? Ilunagoa bezala xe larru azkarrekoa dirudi. Larru azkarra hau beti irristere gehiu egiten du, eh? Oinatz begira baldin badago, eta ala egongo da, esango zuen, hori duk, nire gustuko pilota. Berak, hoi da tokeko pilota, esaten zuen. Azeguna atzokoa, eh? Bai. Oinatzen zat eta pilota zale guztion zen. Bai, alaxe da. Oso politxe izan duzen, frontoian, gero herrian ere bai, afaltzekoan eta bai, egun bikaine. Asko behartu du Orpeña Gunai, baina jaso bizkarretarrak, atzera, Albitxu. Jaso Unaik. Txokora, baina urrundi bere burua saldu du, Ormabiko Alasok eta tanto. 15. Gorrientzat, Lasok berak egin duen 6. izan da. Biparetaz lehenbizikoa. Baina oso ongi landu du bat tantoa Jon Ander Albizuk, baina ez du nasmatu peina izan du da. Bai, oso urrundik sartu da, bere burua saldu du eta gero defentsan ezin. Hoi da, gaina erasorako aukera eman dio Lasori. Lasoren datuak ez dira ikaragarriak, 6 egindako ditu, 4 galdutako. Baina beste maila bat ikusten zaio. Bai, datuetan ez baita intentsitatea sartzen, askotan. Eta ematen dion abiadura edo sartzen dion erritmoa partiduari. Eta horrekin, ba, igual baten berak ez dobukatuko bino, galdu arazi besteetan, behin mino gehiotan. Eta hortan, nire ustez ikaragarrizko partidu egiten nahi da. Horreztu gozatu, peinak ere ez. Albitxu, boleaz, gaizkiotakoa gainean da.
Peña, bien tartera, Dramano y Artzuarra. Atzera Peñak, eskori gozatu gabe. Ongi albizu. Era malanderrek larri. Estu bat ere gozatu hori ere Peña. Bila doa, laso. Ez da sartu. Ontxe mandio altuera gehiago. Altuera matxeko arazo gehiagoitzen nahi da bizkoat imaz azkeneko tantoatan. Eutsi. Kokora, errematea Jaso Peña, zaila zen. Atzera, oso atzera, boleaz. Eta man nata hundarra. Atzera laso, orain botez. Guain ere ez ekatza izaio sartzen tantoari. Eta tanto nekagarria doa. Ai. Imatz. Ezkara irea luze, indartsu. Kontuz, ai. Arrazeatuan. Eta kontuz esan dut. Seian geratu abaitzen albitzu. Tanto gorra izan da. Ai. Ez da pilotaka da asko goa izan nahi baldin baduzu ego geita. Amalau pilotaka da, baina albitzu ja erasan da zegoen. Hor abiatu ere ez da egin. Bakar-bakarrik zegoen Peña eta begira oso pilota zaila zuen. Begira. Erabat eroritakoa bat eterditik behetik. Eta gero, egin duena, meritu handikoa, eta oso, oso otorea izan da, baina ez zuen abagune erraza inondik inora ere, eta baldintza horietan, sartu den bezala sartu eta lortu duena lortzea, meritu handikoa. Bai, alaxe da. Berak espero bino asko zegeio erori da frontu zeukituta, eta arrisko hondiko jokaldi ezen, zuk esan bezala, albizu atzen gelditu ezegoalako. Unai laso bera ere bai, erasan da zegoan, tanto bukaeran. Besteko intentsitatea sartzen denean, hoxe dauke. Irureun eta berrogeita emeretzi pilotaka da, baina itolarri batean batean jotakoak denak. Hau ez da, danba-danba aritzea. Peña! Motzean gaizto, Jaso Imatzek, oso ongi eutsi dio. Bai. Zaitzuen espero gainera. Gainean. Moztu Peña. Ongi unai. Atzer albitzu. Imatz amarter ditik, Jaso. Baztertu intzaio. Laso, gainean, eta tanto. Azze txapaineko, hori da txapaineko hori. Bikaina izan da. Eta hau ere oso tanto ona. Imatzek amarter ditik ere jo behar izan du pilota bat. Eta aurre samarrean sartzeko aukera izan du Peinak, baina ez baitzaio garbi etorri, ezker horna sartu zaio. Ezin izan du, behar bezala aprobetsatu, eta azkenean ikuskarria unairen txapaganiko. Peña hortze goan, eta laretan zoindo. Nahi dut, zehun gine izan du behar. Amasei eta amar. Sakau ere ematera. Ematera, ematera. Erdira nahita. Indo, bino, ze gatzaki nahi den sakatzen. Eta hor, netzako guain arteko gakoetako bat hori izaten nahi da. Sakari eustea, inbesteko ematen nahi zaio, gero bigarren pilotaka da ona ez ustea kostatzen nahi zaie. Urdinei. Igual beste frontoi baten, oinbesteko minez luke ingo, bino Gasteizko hogeita honek ere hori baito. Frontizdeik irtera hundi eta gero lurren asko ibiltzen da, pilota. Eraman. Albitzuk. Atzera.
Baina hori ez da iritsi eta partida hautsi da. Ama bi eta lau aurretik izan ditu gorriak. Gero, bederatzi eta amairu urbiltzea lortu dute, baina une honetan emezortzi eta amar alde. Haundia, baina oraindik ez da amaitu, ea zer gertatzen den partidaren azken zatian. Lasok eta Imatzek 18, Peñak eta Albitsuk 10. Laso. Sei zenbaki duen pilota kantxan. Era Manola bai Onderrek, atzera Peñak. Bildu eta Ostongi eutxu Imatzek. Sendo jokatzen ari da korrero jartzuarra. Gero ba, daukan bikotekidearekin eta daukan jokatzeko moduarekin eta eraginkortasunarekin eta ba, bueno, protagonismoa Lasoren zati izaten da, baina Imatz gaur eta txapelketa osoan oso maila ona erakusten ari da. Oso onare. Gaur ere estutu denen oso ongi utzi dio. Tantoari eta piloteoari. Eta gero berak aukera eukitu duen ere, ezker paretan sartu eta minin. Txokora hor da Albitsu, bere burua lurrera boteaz Jaso. Ongi Peña. Laso. Gantxoa. Atzera. No, nola. Ibili egin behar Albitsuk eta tantoa gorrientzat. Emeretzietan. Esan dizuegu eta gaur Euskal Telebista zuzenean ikusi ahal izan duzue gainera Azkoitian gaur amaitu dela Ados Pilotak antolaturiko Eusko Label txapelketa bi mailetan ere eta emakumezkoen beste lehiaketa garrantzitsua Master Laboral Kutxa aurrera doa pixkanaka gaur segurako baratze pilotalekuan izan dira partidak lehendabizi Pilotako soarekin gazteetan, hiru bikoteren arteko lehia izan da, eta bikote sailkatua, Jaione Lortzak eta Alba Monje kosatua. Ondoren, pilota mistoarekin, promozio mailan, Olatz Beitiak eta Janire Arrizabalaga, 18, Olatz Intxaustik eta Ider Zubizarretak, 11. Eta ondoren, pilota mistoarekin elite mailan, Amaia Aldaik eta Andrea Kapellanek, 22, Mirian Arraitzak eta Itxaso Eratsunek, 13. Iker Ramarika kudeatzailea berri emaile. Hogei eta hamar eta partida erabat hautsirik Gabel. Eta dirudienez playoffa jokatu beharrarekin bibikoteak ere dezente gaitzituak ziren. Irribarria eta Resusta eta Laso eta Imatz partida ala, egin duten txapelketa egin duten lehen fasea eginda dena partida bakar batean jokatu beharra etzen bat ere gozoa eurentzat, baina Irribarriak eta Resustak susto eta guzti aurrera ateraz duten ostiralekoa eta gaurko aurre tanto bakarraren faltan dira gainera orain korri egat aurrera aterako dutela ematen du. Bai, alaxe da, alatako duela eta ez da askotan gertatu, playoffa den ezkeroztik nik uste askotan gertatu dela, ba, 6. Hirugarrena irabazi edo 5. Laugarrena ari edo. Askotan gertatu izan da, bai. Baina aurten ez da hori gertatuko. Eta, bai, lehengoan sufrituta, Irribarriak eta Resustak baino aurre atea zuen, eta gaur dirudienez, Lasok eta Imazek aterako du ere, bai. Partio aurrera, txapelketa duzin hobek izan du die, eta gaur gainera Laso eta Imazek oso oso itxura ona emanta, eh? Bai, hori xe. Sotamano Zormabikoa, lekua badu Peñak, bildu. Oso pilotaka dara, ezkerrea. E,
Eraman lasok. Eta gantxoa oso bizia eta ongi gurutzatua, baina txapara joan zaio Tolosarrari, hogeita bi eta hamar. Favorito ziren. Irurogeita hamarri benetako ajustuak. Eta irabazi egin dute hauen zatzustoa. Playoffa jokatu beharra izan da. Gero partida hasiera orekatuaren ondoren, baina bana bina iruna eta launa joan baitira kontrolpean izan dute. Bai, kontrolpean izan dute, momentu bat, urdinek ere urbilu dienak eta jokun ere. Eta jokun ere, ja beste joku bat ikusten zen, baina gero denbora gutxin takadatxo oso poliki indio egorrik, eta hor ja partidu da utxin da. Eta partidu guztin zehar gehiu izan dute. Nei zaiti dutxu urdinek partidu batzutan ikusi duen bezala, ba, asko kertu dienik, edo ez da gutxik, edo amildu dienik, saiatu die, nondigo handi, baina gorrik gehiago izan du die, eta bereziki Unai Lasok hautsi do partido. Ander Imazek oso ongi launduta. Hogeita bi eta ama. Garaipen garbia izan da bai. Laso eta Imazena. Hor duzu irabazleen arteko besarka da. Urdinek ere elkar besarkatu dute, baina batzuen eta besteen begitarteek ez zuten inolako zerikusi. Batzu oso irribarretsu. Eta espainiartzagia belarrietaraino eraman da, eta besteak berriz ba askoz ere burumakurrago. Bizirik iritsi dira, playoffetara iritsi dira, baina gaur urertzean ito dira, eta hauentzat oraindik ere txapeldun orde direnentzat, ez dezagun antz, iaz Elezkanok eta Zabaletak irabazi zuten txapela, baina finaleraino iritsi ziren Peña eta Albitxu, baina urten lau oberenetan ez dira sartu, final erdietatik kanpo geratu dira, eta beste batean beharko du, aurrera Elena. Ander Imaz, zorionak. Zerri asko. Horpegian ezagun duzu poza. Bai, latza ez, ezkenean txapelketa sonean onzona inagenekan, eta bueno, txagunezko penalatzi izango zen, esan dut. Lanian segiko onla kaldean gatzen maginene bai. Eta bueno, irazita ostien poza, beste hiru partido, eta bueno, amesten segitzen ez. Garaipen erosoa, azkenerako. Bueno, minio, atentzio askoko partidoa, azkenian hasiare zagit launa bosnia jungan, gehor, bueno, igual joan der peinak utxu batzuk indituta hor bentak hartu, minio, bueno, hemen bukara arte segi berra do, behe pelotartzean frontoi oso exigentia datzean, eta bueno, guguste guri, nik uste guria oso onden dugula, eta bueno, aldorta tipozik. Sendotasun, ondia erakutsi duzu, Unai Lasok sartu du, jarri dio, erritmo, bizi-bizia partiduari, eta zeuk sekulako sendotasuna erakutsi duzu. Ba, ai, azkenean partidak irazteko ere nik uste gutxi galtzi importantia dela, eta bueno, ba, genekien hasieratik sartu eta zirrean nula. Ba, ia son nahi ekin dituzatzen ez, behar asko laguntzen hau, gero nik pelota honak nik uste gaur nahiko ondo aprotxatu jutela, eta bueno, ia son oso pozik, beste hiru partio polit, hiru pare jaundin kontra, eta bueno, pozik. Aste honetan, uste dut, nahi las hori entzuna dio dela, elitzakela bidezko izango gu final horrekotan ez egotea, eta tira, alde horretatik hortxe izango zaretela gunenen artean, txapelketan ere gaur aurrean izan duzen bikotea, baino hobeak izan zarete, eta gaur ere, ala erakutsi duzu. Bueno, txapelketa hobia bai, baina azkenean partio bat erabakitzen da, eta irabazi bat zuten baiekre lege zongo zen semifinaletan, baina bueno, azkenean lehenengo lau ginen txapelketan laurra junga, eta bueno, azkenean txapelketa oso nahi tena igalau parejak, unaitan iren ikuste gauzako zonden jugula, azkenean sari bada gutako errotia, esan genuen, lehenengo helburua playa bat zen, gero ja lehenengo bitan sartzeko horrekin, ba, bueno, kolpe txiga hartu ganun, baina, bueno, berriz finara ditan gotia gauza da. Bueno, final aurrekoetan, hiru partidu polit, aurretik gogor, azteko labriten larun batean, irribarretarrez ustaren kontra. Kasolina geratzen alda gora indik, Ander? Bueno, azkenian partio gora dian, baina, bueno, astean zehar prestatzeko ere motivazio bereziak azu, go ilusio irakaz astegunan partio irakaz dulako. Eta, bueno, hiru parejak kristona dira, bakigu, ba, punta bat iratzen ebagu gure uneko eunean enber dugula, minio, bueno, aldi berian efrontoia batetan gongo dira, disfrutatzeko partioa ere badia, eta, bueno, esan dizut, gutzako ja sari bat horriat eta otia, eta, bueno, hortik aurre ikusiko. Eskoak ondo? Ba, jo ondo, gau da, azkenean, hastean zehar entrenatzen guztak gabiltza, nahiz azkeneko bi partioa galdu esan genunez, nahiko ondo ikusten ginela jokuzre bai, minio, bueno, golako partitan hemen demostratu behar da, baina aturri tamen jokatu, eta, bueno, gaur nintzat ondatea eta pozik. Zorionak, eskerrik asko. Vale, zuri. Beno, bat atorren asteburuan hasiko den final erdietako ligaxka horretan, hor izango dira Imaz eta Laso. Aurrez, biharreta etzi Tolosan inauteetan partidak dira, ostiralean
Larraintzarren izango gara, Victor eta Gaskoe Alberdi eta Uri Ondo promozio mailan, gero Artola eta Aretxabal eta Pello Etxeberria eta Bikuñaren kontra, eta gero maila nagusiko finalerdiak Labriten hasiko dira datorren larun batean, Irribarria eta Rezusta, Laso eta Imatzen aurka, Erra eta Bilbon, Altuna eta Martija, Elezkano eta Zabaletaren aurka, bi partidak ere ikaragarri onak, lau bikote indartsu, edo zertarako gai direnak, eta hemen txeduzue, final laurdenetak hor ezkerrean, final laur, final erdiak jartzen du, baina ez hori, final, barka, bai, bai, hauek, final erdietako hiru jardunaldiak dira, bigarna eta hirugarrena erabaki gabe dauden oski, baina lehen da bizikoan, Irribarria eta Rezusta, Laso eta Imatzen aurka, eta Altuna eta Martija, Elezkano eta Zabaletaren aurka. Eta noski, biak ere, ostiraleko Larraintzarkoa bezala zuzen-zuzenean ikusi ala izango dituzue, eta nola ez, bihar Gernikako Aialai pilotalekuan izango gara, zesta puntako neguko txapelketako seigarren jardunaldiarekin, aurrela Lasorekin, Elena. Bai, urduri jartzen ari zaigu, denbora pikin bat hemen aurrean dugulako zain. Unai Laso, zorionak. Eskerik asko, Elena. Bueno, azkenerako irabazi eta 22 eta 10reko emaitzarekin, Unai. Bai, hala da. Nik uste gure jokoa oso ondo egin dugu da gaur, solido jokatu dugu, hori zen helburua, hor jokatzea, sufritzea, eta bueno, gaur ongi atea zaigu, izugarri pozik opari honekin, eta bueno, aurrea jarraitzera. Bueno, hasieratik sekulako erritmoa sartu diozu partiduari, eta esaterako saketan ere, sake bakoitzan ustu egiten zinean. Bai, nik uste eskuinekin bereziki asko gozatu da gaur, txispagekin nago, eta bueno, gira esan eskuinekin oso gustora, tanto joan behar ginen, eta bueno, gira da, ba, sakeekin ere mina hundia egin dut, eta hori da oso garrantzitsua. Launa joan zarete bat dintuta, baina gero hor, lehenetan aldi luzera, zortzi tanto erreskan egin da iritsi zarete, ama bi eta lau, gero hor, ematen zuen momentu batean, partidan sartu egingo zirela, 13 eta 9ra hurbildu direlako, lautantera jarri dilerako, eta hor berriz ere sekulako tanto sorta lortu duzu. Bai, nik uste bere ere pai batzuk egin dituzela, baina bueno, guk partidu guztin serio jokatu dugu, gurea ondo egin dugu, eta ba, hola jokatzean ba, disfrutatze duzu, eta hori da garantzitsuan mitere. Bueno, txapelketa zizenean, aurkezpenean, bueno, gure helburua playoffak dira. Gero ikusita ze txapelketa jokatu duzuen, bueno, lehen bi postuak. Gero, bueno, behar bada kolpe txiki bat hartu zen dute, baina playoffetara sailkatuta. Final erdietaran zaudete, ja, orain final alda da helburua, nahi? Bueno, ez, bueno, helburua hori zen, playoffa, nik uste partio guztiak oso ondo jokatu dituela, eta bueno, hori dio ba oso konten horrekin, eta bueno, orain, helburua ba, disfrutatzea, hola jokatzea partio guztik, eta bueno, biok elkarrekin ba, sufritzera eta guztua jokatzea azkenean. Hiru bikote oso gogorra izango dituzue aurrean, urrengo hiru asteetan gasolina geratzen alda pikin bat oraindik hiru partio aurre egiteko, nahi? Bai, bai. Gu motibatuta ateako gara, ez dugu ezer galtzekorik orain, guzti hiru bikote oso gorra diala, baina bueno, gu ere gurea dugu eta bueno, ongi jokatzen badugu nik uste horre ongo garela. Fedea, grine eta intensitate. Hori ziurtatuta, no? Hori beti, bai, bai. Bueno, eta kasta, hoxe, kasta. Unai, hau ospatu behar izango da gaur? Zagit mozorra presta izango duzun, edo? Afarin bat balagunekin, eta bueno, lasai, esan behar, baina ez dakigu. Bueno, dena ez da kontatu behar, ez da? Bueno, ba, ospatu merezi duzu eta vale. Eskarrik asko eta zorionak, Unai. Vale, zuhi. Gardena da, Unai Laso, gardena denez. Bueno, eta gauza batzuetan lehen aipatu dugu, hiru joren antza duela, beste batzuetan berriz, eugiren puntu bat ere hartzen diot, eh? Egon ez zintzera horretan, eta Fermilara mendik, jarri zion patxi eugiri erbinudea, ez izena, izen ordea, eta honek ere badu hortatik kuska bat.
Beste protagonistarik galtzaileetako bat Peña, ez da, Elena? Bai, bai, txamponaren bestaldea. Ez, bueno, Jonander, ilusio sekulakoarekin etorri zarete hogetara, hasieran ere, bueno, hortxe, launa eta hasierako tantoetan eta oso parekatuta eta berdinduta gauza. Behar bada, presaka bezala tantoa maitu nahi dik edo ikusi zaitu edo, ala, iruitu zaigu hasieran behintzat, ez dakik, konti guztu nola sentitu zaren edo zeus narketa jokatu duzun edo duzuen partiduari buruz. Bueno, bai, egia esan nola izan da, ez? Ni nire partetik, ba, bueno, presaka agi, hasieran, ba, bueno, naiz hain gaizki hasi baino konfiantza galduet eta gero ez zitzaian batea atatzen eskutikan, ez? Saiatzen itzan, era batea eta bestea gauza ezberdinak egiten, baino hankak etzebiltzan, beti berandu aiatzen itzen pelota jotzea eta gaizki albizu ikusten nun jokatzeko zeola, ondo zeola, baino gaur nien naiz ondo haitu eta penakin. Aurneko berdinketatik gero leheneten aldi luzera ma bieta lau joan dira eta lan zailak izango zen dituztela ematen zuen, baina tira, beharra da zailen nahi duzue, hor lautantura hurbil eta ematen zuen partiduan sartzeko zinetela eta berriz ere ies egin dute. Bai, bueno, erregalat indugu ez gehiagi eta hola ba, ba pareja mota honen kontra ezin da hola partidik irazi ez, erregalatu gutxin behar da, in asko eta partidu gorrain, eta gaur ba, justo kontrako izan da. Bueno, egungo txapeldun ordea zarete, oraindik ere, baina zuentzat aurtengoa amaitu da. Jonander, behar bada presioak aurtengoan eragin handiagoa egin du, edo? Ba, izan liteke, ez? Nik uste aurten ez deula parejain, ez? Lehengo aurten dena ondo atatzen zitzaigun, konfiantzak ingen den, partioa atera eta gaizki hasitare ondo bukatzen gendun. Aurten aldrebes izan da, ez? Ez ginen ondo hasten, bukature ez, eta horrek eragina du, ez, konfiantzan, eta ezin izan diogu bueltek eman, baina, bueno, ja aurra behidatu beharra dago, indakoa inda dago, eta urrengo partidura behidatu beharra dago. Bueno, gauza guztiek bezala bere alde honare izango du, adibidez, buruz burukoa prestatzeko denbora gehiago izango duzu aurten. Bai, lehen aurten lau egun izan nituen, aurten denbora gehiago dauk, eta, a ber, ba, bueno, oaine, parejetako oso txapelketa luze izatea eta oain ba, bueno, pixkat beraldi bat izatea eta ber horri buelta ematen dion eta ber mano-mano ba, ondo hasten duen txapelketa. Animo, txiko jari, eskarek asko. Pena, bigarrenak normalaren moduan, baina ez zein izan dute final erdietarako urratsik egin. Lasok egindakoak 8 izan ditu, galdutakoak 4, Peñak eginak 5, galduak 9. Biparetaz bat egin du Lasok. Peñak bere burua saldu eta gero dejadaz egindako bat ere izan du. Bizkarretarrak airez eginak 4 izan dituzte aurrelariek. Moztuta egindako bat ere bai tolosarrak. Atzean bat Lasok. Imatzak eta Albitzuk eginik ez, Oiartzuarrak bakarra galdu du, Ataundarrak 5. 417 pilotaka da, Lasok bera gehien 125. Gutxien Imatzek 489. 36 pilotakaren aldea. 43 minutura zihoan. 22:10 garaipena Gorrientzat. Eta, bueno, ba, honen bestez gaurko lanak amaitutzat emango ditugu. Ostiralean izan zen partidaren zati eder bat ikusi al izango duzue. Benetan ikustekoa izan zen, hainbat gauzari gauza ikuskarri utzi zituen ostiraleko partidark. Ura bai izan zela intentsitate handikoa eta susto eta guzti favoritoentzat, Abel. Ba, intentsitate handikoa eta gero markagailuaren emozioare izan duzun eta egia esan, bai, ikusteko partidu izan duzen tentsioagatik eta kalitateagatik, bi gauzengatik. Halaxe izan zen, bai, eta bueno, ostiralean Irribarriak eta Rezustak irabazi zuten, gaur Imatzek eta Lasok eta Imatzek irabazi dute, bi kasuetan ere favorito ziren
eta favorito izate hori berretsi dute kantxan, eta datorren asteburuan finalerdietako ligaskako lehen jardunaldia jokatuko dute. Irribarriak eta Rezustak eta Lasok eta Imatzek elkarren kontra, playoffeko bibikotek elkarren kontra larun batean Labriten, eta igandean jokatuko dute Bilbon, beste bibikoteek lehen bisailkatuek, Zabaleta, Elezkano eta Zabaleta batetik, Altuna eta Martija bestetik. Aurrez ostiralean Larraintzarren izango gara, Larraintzarko Ultzama pilotalekuan, eta bihar berriz Gernikako Jaialai pilotalekutik, Zestapuntako neguko txapelketaren seigarren jardunaldia. Bihar ere giro erarra izango da, seguru. Alde batetik Goikoetxea eta Aimar, bestetik Arbe eta López. Eta orain zortziak bitartean, albistegiaren ordua iritsi bitartean, ostiraleko partida hori ikusi ahal izango duzu, zati eder bat. Alde batetik Ezkurdia eta Tolosa, bestetik Irribarria eta Rezusta. Besterik ez, pilotazaleok, eskerrik asko, Abel, datorren igandera arte zuri. Hori da. Eta bai, zuei berriz, plazer baduzue, bihar arte. Izan ongi! Ongi izan.